Udaberriko hotxara. Prestatzen hasi aurretik errezeta pentsatzen hasi ginen. Azkenean adostu genuen Macedonia desberdin bat egitea. Osagaiak hauek dira. Bi sagar, pasta brie, laranja bat, platano bat, azukrea, marrubiak, kiwia eta gurina. Prozedura. Lehenik, labea piztu genuen. Gero, brie pastari forma eman eta moldeetan sartu genuen. Bukatutakoan, labean sartu genituen, hasieran papel aluarekin estali genituen. Bitartean, sagarrak zuritu eta txikitu genituen, lapiko txiki batera bota eta azukrea gehitu. Platanoa zatitu genuen. Baita marrubiak ere. Lapiko batean, sagar zatiak egosi genituen. Marrubiak azukrearekin batera, lapiko batera bota genituen. Ondoren nahastu karamelizatu arte. Bestalde batetik, platanoa frijitu genuen. Bukatutakoan, kiwia zatitu genuen. Hotzaratzoak labetik atera eta prestatu egin genituen aurreko fruitekin. Laranja karameloa prestatu eta apaintzeko erabili genuen.